Kaixo guztioi, Lara Izagirre naiz, Nora filmeko zuzendari eta gidoigilea. Duela lau urte, Nanteseko jaialdian nire lehenengo filma aurkeztu nuen, Un otoño sin Berlín, eta orain, Nora aurkestera nator. Nora da Euskal Herritik zehar, grabatu dugun road trip bat, protagonista bera ere Nora deitzen da. Eta, bueno, azalduko dotzuet orain labur, Norak zer esan nahi duen euskaraz. Emakume izena izateaz gain, Norak ere esan nahi du adonde, edo, bueno, eta, bueno, izen buruan bertan ikuste biltzen dela pelikularen helburua. Eta ikusiko dozue, tonu oso alai eta fresko batean, Norak nola aurkitzen duen bere lekua munduan, eta espero duzuen gustokoa izatea, asko disfrutatzea, eta gero nahi baduzue, sare sozialetan, Instagramen edo ni aurkitu, edo filma aurkitu, eta oso gustora jasoko dugu zuen iritzia, hori. Pelikuletan politena izaten delako ikusleekin elkarbanatzea eta bueno, egoera honetan interneta daukagu, sare sozialak eta hori, eskuzabalija soko dugu zuen feedbacka, iritzia eta gozatu ikuskizunaz. Eskerrik asko. Au revoir. Merci.